Naiz irratian, bigarren kafea. Bien. Paseo. Nice. Egun on guztioi eta ongi etorri bigarren kafera. Hementxe ari gara ostirala da, bai, azken lan eguna eta nekatuta gaude, mantalak etxera eta, klaro, ordenagailuek erabaki dute, greba egingo dutela. Badakit ze gertatu den, gaur eszeptizismoaren mundu eguna da, eta orduan ordenagailuak ere nahiko eszeptiko daude eta ez dute lanik egin nahi. Beste gau bat erori zaigu gainera. Eta hauxe izango da destinoak zuta biontzat berdea zuen. Esan bezala gaur eszeptizismoaren mundu eguna da. Eta zer da zehazki eszeptizismoa? Eszeptizismoa oro har onartutako baieztapenen aurrean zalantza eta sinesgaiztasuna izan behar direla aldarrikatzen duen jarrera filosofikoa da.
Gaurko eguna hautatu zuten efemeridea ospatzeko. Carl Sagan gaurko egunez hiltzelako. Sagan, Estatu Batuar astronomo eta zientzia divulgatzailea izan zen. Gaurko eguna hautatu zuten efemeride hau ospatzeko, eszeptizismoaren efemeridea hain zuzen, eta Carl Sagan gaurko egunez hiltzelako. Sagan, Estatu Batuar astronomo eta zientzia divulgatzailea izan zen, nola daukadan ahotsak hau. Resaka. Saganek ospe handia lortu zuen 80ko hamarkadako Kosmos dokumental telesail sarituari esker. Amerikako Estatu Batuetako telebista publikoaren historiako telesailik ikusiena izan zen. Eta 60 herrialdetan gutxienez, 500 milioi laguneko audientzia izan zuen. The cosmos is all that is, or ever was, or ever will be. Our contemplations of the cosmos stir us. There's a tingling in the spine, a catch in the voice, a faint sensation as if a distant memory of falling from a great height. We know we are approaching the grandest of mysteries. Gure zentzumenen bidez ezagutzen dugun guztia irreala bada, ezagutzen ditugun gauza guztiak ohituraz edo halabeharrez iristen badira gure bizitzara eta ezin bada ezer baieztatu, zer da egia eta zer da gezurra? Begira, hementxe doaz, 3 egia. Ostirala da, nekatuta gaude, eta urtea amaitzear da. Eta guri alkandora janztea ahaztu zaigu. Ari naizela, hor ikusten dut txirrita, eta zein ez da harrituko gaur gizon hori ikusita. Dudari gabe gina dio, Andre Gaiari bisita, oso dotore etorri zaigu bi alkandora jantzita. Hauxen da lotxa eman didana gizona. Ez dakiguna da, ea txerritaren alkandora horiek lixatuta zeuden ala ez, izan ere gaur, lixatu gabeko alkandoraren mundu eguna da. Bai, barregarria dirudien arren, nazioarteko egun honek helburu garrantzitsu bat du. Energia aurreztuz planeta zaintzea. Argentinako gobernuz kanpoko erakunde zibilen ekimena izan da, Red Solidarioa, dondereciclo.org eta Mundo Invisible. Zela berandu, Arkondari! Erdilo hartu nintzun zure telefono deizek ez da binorretzien eta pasatu zaitez geldi egon ezinez arzkostan gorputzien da nervioso pareu segundu bakarrien. Bai, jarrito da. Ezin lotu argondarie ez bilarak berantz bagoie. Eskutik heldu ginen, eskubek zutan ziren, dida gure artien, sortu zan rollo txue, portaleko atien, lehenengo kalentoie, igo gailu arruen, fuera loza guztizek, da prakak ezin kendu, ezin izango dotik osaztu, ezin kendu alkondarire, sofaren gainien etxute, bilur bari. Eta guk irakurtzen. Baltzenekin alkandora edo jantzi zimurtu bat eramatea, 7 zuhaitz landatzea, 7 autotako karbono dioksidoa xurgatzea edo 100 watteko 12 argi lanpara itzaltza bezalakoa dela? Plantxagailua elektrizitatea gehien kontsumitzen duen etxetresna elektrikoetako bat da. Azkenean, arropa lixatzea gorroto dutenek arrazoia izango dute. Zimurtuta ala ez, koloreduna ala ez, baina noiz behinka jantzi alkandorak oso dotoreak direla eta. Eguneroko bizitza ikatza bezalako labe xomo.
Nik, zuk uste zuen naizela? Gile entzutez, osea, Ba, probatuko etordu nik ordenari bandatzean. Hemen esan nahi behar dut. Ez. Naide plano eroriei kantatzeko Blues band Sagarraren loreek suaratu zuten eta niri odola hasi zitzaidan sudurretatik baldosa xuriko komuna publikotan pornografia irakurtzen ari nintzenean odede. Eta arraroa dirudien arren, Alkandorek sekulako eragin eta indar politikoa izan dute. 1909ko New Yorkeko alkandora saltzaileen greba, ingelesez New York Shirtwaist Strike of 1909, edo 20.000ko altxamendu historikoa lan greba garrantzitsuenetakoa izan zen. New Yorken alkandora fabriketan lan egiten zuten emakume etorkinek parte hartu zuten greba horretan. Clara Lemlichek gidatu zuen greba eta Amerikako emakumeen sindikatuen Liga Nazionalak babestu zuen. Greba, 1909ko azaroaren 23an hasi zen, eta 1910ko otsailean lantegi batzuetako jabeekin soldaten hobekuntza, lanbaldintza hobeak eta lanaldiaren murrizketa adostu zituzten. Urtebete geroago, New Yorkeko Triangle Shirtwaist fabrikan zutea izan zen, emakume etorkinen lanbaldintza izugarriak agerian utzi zituena. Eta alkandorekin harremana duen beste gertakari historiko bat. Printzipio guztiak alboratuta bukatzerako mesede eta asmona utzi garaio betarako egia baino letagin zorrotzen ilusioa zena
Aizue, baina Alkandora kalde batera utziko ditu eta aurkeztuko ditu gaurko gonbidatuak, adibidez Gorka Santesteban dator. Bueno, hobe esan da, ja hemen da. Gurekin da, Kulturzast. Eta gaur estreinaldia izango duen Berdinki zirku garaikide taldeko Koldo Arakistainekin hitz egingo dugu leinu lanari buruz. Eta bihar ospatuko da San Tomas eguna Euskal Herriko hainbat tokitan eta guk bi hortzatxu baserriko Inigo Kaltzadarekin hitz egingo dugu. Epa, plan zoragarria, ez? Jakina, bai. Txegiago. Aztakit, horrez gain, ederra izango da, urteko eske harrariten zitzan nire irakurtzeago, Juri. Azken bigarren kafea Joserra Fatxadorekin hartzea, edota, aurten oholtzak utziko dituen, Tomasekin. Hori, prestatu dearitz. Bai, topera. Resaka daukazu esan egia, bai? Ez, nola izango du. Ya está, vale, orduan. Abenduak 20 ditu eta ostirala da. Gora bihotzak, bera ajea eta gora oporrak. Zuekin, Ana Maritoren agen egunon? Egunon! Eta zuekin hil zorian dagoen Aritzalko bi eta maio. Egunon, uste dut gaur goizeko lauretan esnatu naizela Kriston Hotzarekin, eta hori izango uste. Hori izango. Esan bezala, egunon guztioi bigarren kafeak 888 garrana du, 888, zenbaki borobila, magikoa, espero dut, esaten dute deabruaren zenbakia 666 dela, ez da? 888, espero dut ona izatea, beraz? Oso ona izango. Gaurkoa oso ona izango da, abenduak 20 ditu badakigu, esan bezala, askorentzat gaur azken urteko lan eguna izango dela, edo eskola eguna, edo unibertsitate eguna, beraz posten gara zuengatik. Guregatik ez, oraindik egun batzuk duzkagulako aurretik, baina nabaritzen da gabonetako giroa. Goizak 10:26 ditu, pixka bat horrela nagitxu gaude eta berandutzen ari zaigu, baina iritsi da bai, maite dutak elkarbanatzeko unea eta gaur maite duta aurrez aurre
esango digu Gorka Santestebanek. Egunon, Gorka? Epa, egunon. Bueno, zure jertxea, erakutsi kamarari, Erakutsi Venga, kamarari, hortxe. Gabonetako jertxea, txakur bat, Hombre, txakurrak Gabonetako txapela darama, gaietak, elurra, bihotzak, da, ofizialki Gabonetako jertxeetan jertxeena, Gorka. bakizu hau non erasinun. Ui, ez dakit. Kontatuko dizut, Bulebarriko minbiziako bar badakizu urtero egiten da, eta urte nintzen, gainera inorez nuen ezautzen eta herriko emakume batzuekin juntau nintzen eta bapaten sartu den da batea eta hau ikusi eta hau erosi. Zoragarri. Beraz, Gorka, zurea da mikrofonoa, zer maite du Gorka Santestebanek? Aldet bi maite dut. Noski? Venga. Lehenena esango maite dut, bueno, hau urteak dutea bentsat, hogeita lau urte hau aberkuten dan, ze ez dut ondo pasa, egigia esan, eta ni petzen dut urren urtea hobea izango delakoan. Eta bigarren maite duta da, nire hemen albo batean oiana dago. Aspaldi, ez dakit, ni ezautu nuen oiana hasi berriakeko telesenguruan, oso fana nintzen gogoratzen naiz. Eta gogoratzen den nola ju nintzen ikustea zuen estrenoa, Urnietara, eta emozionatu nintzen pilo bat, eta bakizu oiana egun hortan Kriston Parrandain nola Donostin. Bira, horretzen nintzen, badakit, mezu bat idatzen idala gero, egon zinela esan, ez eta hor, baina Parrandana, azten nagusia zan. Bai, azten nagusia, gero bulego jotzen zon, eta bulego, bai. Nire jo nintzen. Ez ginen. Bai, kiraten gunean izan zan, bai. Eta, olako plazerrez, olako familiekin egotea, Kriston plazerra da. Eskerrik asko, Gorka. Bai. Galdetu berde dizu, Gorka, badakigu erori egin zinela, istripu bat izan zen, nola zemu zaude? Bueno, pizkanaka, hobetzen pizkanaka, orain dimin batzu, baina, bueno, hau pizkanaka doa. Egia da, orain, ez nagoen lanen justo atzo hasi banetzen porrak, osea que nire porrak orain diluzea dira, gero alta hartu eta beste bi hasta azteukiko, Hori bai maite duta. Hoxe. Etan dinabil desesperaturi Kalek dir, zuaitzek dir Etan dinabil desesperaturi Akaso ez dago hemen esperantzik Fundamentuzko norbait bidali Iezadazu Mari Domingi Fundamentuzko norbait bidali Iezadazu Mari Domingi Kalek dir, zuaitzek dir Bi maite dutak esan dituzu, Gorka? Bai, ezta? Bale, orduan oian ari tokatzen zaio. Beste bi igual. Igual bi izango, ezak. Venga.
Egia da ni ez naizela oso gabon zalea, hori goiurik usteet badakiela, eta agian entzulek ere badakite. Baina egia da gero pozez hartzen ditu dala oporrak, naiz eta niretzat kasu hontan ez diren oporrak inondik inora izango, bueno, urtero bezala. Eta adibidez euskaltegian ikasleekin egiten dut horrela joku moduko lagun ezkutua, baina ez kontsumismoa bultzatuz, baizik eta ezin da ezer erosi, ezin da ezer xautu, eta da etxeko produktuekin, eta edo eskulanekin eta egiten dugun gauza bat, eta egia da poz-pozi jartzen naizela, ume txiki bat izango banintz bezala. Eta gero aurtengo gabonen edo porren arira, nire bizitzan aldaketak emango dira zentzu batean, Tomaxen Abenturakekin azken emanaldiak izango ditugulako, beste obra berri baten estreinaldia urtarrian dugulako eta entxegoekin egongo garelako, orduan pentsatzen dut izango dela nahiko, mugituak izango direla opor hauek. Eta maite dut perspektiba hori, ea zer datorren ez, pixkatez jakintasun hori ere alde batetik, eta gero beste maite dut ez dakit oso ondo nola esan, atzo nere dantza irakasle batek, aipatu zigun urtebetez kanpoan izango dela, oso polit esan zuen eta talde guztia eta berak sortu duen hori guztia elkartuz, eta oso momentu polita izan zen, baina aldi berean tristea, ez? Baina polita da ere beste pertsona batengatik pozten zarenean, bere erabaki bat delako, bere erronka berriak direlako, eta naiz eta asko botako dugun faltan, bere ametsa da, eta berak egin nahi duen zerbait. Eta gaur, atzo zintzen izan gai ondoren berari mezutxo bat ola pertsonalki bidaltzeko, baina gaur goizean egin dut, eta unkitu egin naiz, eta trenean entorren, eta negarrez etorri naiz, baina negar maitasunetik zetorren negar batekin, eta baina nere buruari utzi diote egiten, naiz eta seguraski etxean gero berriz entzuten badut bere audioa, ez naiz izan gai danantzuteko, negar gehiago ingo dudan, baina nere buruari ere baimen hori ematea, politia irutu zait, trenean bertan naturaltasunez, sentitzen nuena kanporatzea. Eta maite dudala bera, maite dudala dantzan sortu duen guztia, eta falta motako dugula, baina hortxe hongo garela bueltatzen denerako. Zer polita. Begiratu zarura. Eta aritzek zer maite du, frenadolaz gain. Eta parrandaz gain. Ez, parranda. Osa, gaurkoa ez da parranda konsekuentzia, benetan dinatu ez, benetan. Gaurkoa. Aian igandera izango dugu. Igandean seguro. Gaur ez. Bueno, ze maite dudan. Bai. Vale, pues kontako dizuet, sekretutxo bat, ez da sekretua, beste unean oianakin jaditzen genuen, baina aurten, iraien, hasi nintzen interpretazio klasetara joaten, eta, bai, izan da bastante, niretzako gauza berri bat, baina aspalditik neukan hor buruan, hori nahi nuelain, eta gaur, gero arratsaldean daukagu izango dugu, muestratxo txiki bat, gure artean, ateak itxita, baina beste taldeekin baita, eta denok elkartuko gara, monologotxo batzuk, aurten prestatzen egon garen monologo horiek, jendearen aurrean, egiteko edo antzesteko. Eta, oso pozik nago hartutako erabaki honekin, ze batzutan bizitzak, eskatzen dizu gauza berriak egitea, eta aurten, interpretazio klasetara joaten hasi naiz, eta oso pozik nago, eta, bizitza jartzen dizun hori aurrean, eta aukera hori aprobetxatzearen alde nago. Eta, batzutan espero ez duzunarekin, baita gauza oso politak etortzen direla, eta, honekin oso pozik nago, eta gaur urduri nago, ze lehenengo muestra hori egingo dugu, eta a ber ze ateratzen, eh? Segur zerbait ona. Ni antes quieren llevar. Bai, Orain azken aste hauek ez naiz gu, baina errekuperatzen nahi zenen berri dure jungo naiz. Eta gustora ez da? Bai. Erra da. Bai. Ja ni me mola, zunere errona eta ni zure Coca-Cola. Zurekin berdin zait, zerekin dena aldatu da batean, ezagutu zaitu danean. Gure lankide Imanol González Gurrutxaga sartu da oraintxe bertan, eta gorkak egin dio harrera, guri egin ez diguna. Ez da egit, ikusten dugu, Imanol da zure gogokoena gorkargi geratu zaigo.
zure alboan, beti nabil tranquil, disfrutatzen nabil, ez dut beste batekin nahi. Ba, nik ere bi maite dut, dauzkat. Gorka atea zabaldu du, beraz? Osea, izan da nire kulpa. Zure errua da, Gorka. Vale. Bi maite dut. Lehenengoak Gabonekin zer ikusia du, ze gaur ostirala, abenduak 20, uste dut eskola askotan jaialdiak egiten dituztela, Gabonetako jaialdiak. Eta orduan, ni etxetik atera naizenean, gure estudiora etortzeko ikusi ditut autobusaren zai, 50 bat ume, jantzita, baserritar jantzita, hartzai Andrez, kaxeritoz, deitzen diozuen moduan. Eta jantzita zeuden denak, ze uste dut gaur, eskolan, abestu egin behar dutela, Gabon kantak abestuko dituztela, edo antzerkitxoren bate egingo dutela, eta ikusi ditu danean, oroitu naiz, zenbat gustatzen zitzaizkidan horrelako ezoiko egunak eskolan. Eta ez soilik Gabonetako jaialdia, baizik eta Inauteritan bai, edo besterik gabe, zure betiko ingelesezko irakasleak ezin zuenean etorri eta ordezko bat etortzen zenean eta zerbait desberdina egiten zenean klase horretan. Egun horiek baita ziren, ez dakit beti pentsatzen nuen. Ze ondo, gaurko eguna desberdina izan da. Eta horrekin oroitu naiz eta hori xa maite dut, pixkat errutinatik ateratzea eta errutinatik ateratzeko aukera ematen dizkizuten lagunak, proiektuak, lanak eta oso garrantzitsua da, errutinak edukitza garrantzitsua da, hori egia da, eta geroz eta helduagoa zarenean agian, geroz eta konstienteagoa zara, batzuetan behar ditugula errutina horiek, baina noizean behin errutinatik ateratzea oso osasuntsua da, Beraz, hori nire lehenengo maite duta. Eta nire bigarren maite duta da, atzo, Giselle Pelikoten kasuaren epaiketaren emaitza jakin genuela, emaitza edo epaia behintzat jakin genuen, eta bere senarrari Dominik Pelikoti 20 urteko kartzela zigorra jarri diote. Beste hainbat gizonei, Giselle bortxatu zuten beste hainbat gizonei 3 eta 12 urte bitarteko kartzela zigorra jarri dizkiote, bat iesean dago, eta berari ez dakitze zigor jarri dute, baina ez da kartzelan sartuko ze ez dute lokalizatzen. Beste 3 ez dira kartzelan sartuko dagoeneko, beste aurretik beste kondena batzuk bete dituztelako, eta orduan, ez dira sartuko. Dauzkat emozio kontrajarriak ez, ze Gisellen aldeko epai bat izan da, hau da, bere senarrak 20 urte kartzelan eta onartu dute bere senarrak egindako delitu guztiak benetan gertatu zirela, eta aitortza hori ere bada garrantzitsua. 20 urte asko dira, kartzelan egoteko, badakit lehenengo reakzioa guretzat izango dela, 20 urte, bere hil arte egon beharko luke kartzelan, baina 20 urte asko dira ziega batean egoteko, beraz, ni pozik, 20 urte horiekin, beste gizonen zigorrekin enago hain ados, eta, horregatik emozio kontrajarriak, baina, behintzat pozen naiz Giselek egin duen lan guztiarengatik, ze uste dut ez balitz bera hain ausarta izan, eta elkarrizketak eskaini epaitetxearen kanpoan, eta ez balu berak esan, lotxak bandoz aldatu behartzuela, agian, epaia, inkluso murritzagoa izango litzateke, eta orduan, eskertzen diot Giselle Pelikoti, ausardia hori, eta nire maite duta da, prozesu guzti honetan, abinorera joan diren emakume guztiak. Giselle ez gain, Giselle iruditzen zaitzora garri eta maite dut, baina emakume asko joan dira, han kanpoan, prozesuaren egun bakoitzean, Giselle sartzen zenean txalotzera. Eta besterik gabe, batzuetan txalotu, bestetan abestu, eta baten batek lore sorta bat oparitzen zion. Eta hori oso ederra iruditzen zait, ze espero dut, pentsatzen dut Giselle babestuta sentitu dela. Europako hainbat emakumeekin, ze beste hainbat herrialdetako emakumeak joan dira baita Euskal Herrikoak ere. Eta espero dut berak babes hori sentitu izana, beraz, gaur berari eskaini nahi nion maite duta, ze atzo jakin genuen emaitza, epaia, eta hori xe uste nuet, garrantzitsua zela aipatzea, Giselle. Eguzki argitan hautsa izan. Eguzki argitan hautsa izan.
Calm and bigarren kafea. Beste behin. Gorka, zuri Santo Tomas eguna gustatzen zaizu? Bueno, Donostialdean bizintzanen, bai, ne justo orten ez dauke gogorik, hola Santo Tomaseako, bueno, ondo goten da. Behin junintzen Bilbora, eta biakola esan hon, zer da hobeto, Bilbo edo Donosti? Ez da lehiaketa bat. Ez, baina, Bilbokoa nahiko light osua, Donostikoa da, más... Ui, kotuz esaten duzunarekin. Bai, ez que oian amen da ota. Da, oianari pelota egitea. No, la oiana donostiarra da. Claro. Bueno, erdi donostiar, erdi napar, beti zaten dudanagatik. Bueno, eta Donosti eta Bilbo aipatu ditugu, baina Santo Tomas, aritz, leku gehiagotan ere ospatzen da? Bai, leku askotan ospatzen da San Tomas eguna, de hecho, bueno, hori, hitzein duguna, larun bat honetan, abenduaren 21, Euskal Herria bere festarik, esperotakoenetako bat ospatuko du. San Tomas eguna, hain zuzen ere, Gabonei hasiera ematen dien baserri giroak markatutako eguna da, eta esan dugun bezala, Donostian, Bilbon, Azpeitian, Errenterian, Irunen, Lekeition, Usurbilen, edo Arrasaten, bezalako herrietan, kaleak beteko dira, azokekin. Etzenekien, Bai. Vale. Aizu, ni kulturan askoak. Bueno, tradizioa bizi dagoen eguna da, bertako produktuekin, musikarekin, eta jakina txorizo talo ikonikoekin eta sagardoarekin, baina ez dira ikusiko diren elikagai bakarrak. Janaz eta edanaz gain, bertako ekoizleek euren lan honen aurkezteko aukera paregabea izango dute, eta barazkietik hasi eta baita artisau produktuak aurkeztuko dira, eta jai honek nekazariak eta abeltzainak komunitatearekin lotzen ditu, tradizioak bizirik mantentzearen eta kontsumo hurbilago eta iraunkorrago baten aldeko apustua egitearen garrantzia azpimarratuz. Ta nire antza handia du. Eta gaur gurean Inigo Kalzada, Arrietako bihortzatxu baserriko langilearekin hitz egiteko aukera izango dugu. Nekazaritza ustiategi honek bi sari garrantzitu jaso zituen iaz Bilboko San Tomas azokan, estan onenaren eta barazki sorta onenaren sariak. Arrietako nekazaritza ustiategi txiki honetan sasoiko barazki mota guztiak saltzen dituzte, baita mini barazkiak eta 30 sukaldaritza barietate baino gehiagoko kimu biziak ere. Hala Inigorekin hitz egingo dugu eta San Tomas feriak beranentzat ze esan nahi duen, nola prestatzen den horrelako ekitaldi garrantzitsu baterako eta ze berrikuntza dakarskigun aurten. Beraz, ongi etorri Inigo eta eskerrik asko gurean egoteagatik. Aupa, egunon danori. Egunon. Bueno, Inigo, ze esan nahi du zuretzat nekazari gisa San Tomas egunak? Geuretzako, Bizkaizen, urriko azken aztelenagaz batera, egunik garrantzitsuena. Bertan Bizkaiko jente guztie hurbiltzen da, eta horra aldugu erakutsi, guk zelan eitzen dugun, da geure honen erakutsi. Eta nola prestatzen da bihortzatxu baserria, San Tomas eguna bezalako hitzordu garrantzitsu baterako? Nolakoak dira? Zorroan moduen. Hemen gabiz korrik egun. Aste guztize pentsaten zer dugun, hori da nada antolatute, baina gauza barazkizek eta gauza bizizek die, eta orduen momenturik onena totabida bateko, hartzeko, biharko egunin dana prest egoteko, dana ondo egoteko. Orduen ardura handize die, eta loratxu ugarireko guz, proteak egiageitenak antolatute dauz, baina loratxu duzberdinek eta honino batzu bidoguz, eta
momenturik onena topetan. Da honek eurisekaz, askorik ez deu laguntzen baia. Ja. Eta gure Euskal Herrike. Hala da. Iaz bi sari irabazi zenituzten, stand onena izan zineten, eta barazki onenen saria baita irabazi zenuten hori, Bilboko San Tomas azokan. Ze izan ziren zeuentzako aitorpen horiek? Jo, oso posik elditzu. Bata, etxola politxe pini genuen, badakigu barazkizetan puntu plus bat dekoguzen barazki batzukin, etxolan puntuak eta honena jasotie oso posgarriz izan zen geuretzako. San Tomas eguneko etxolarik politzen aukitxie, gauze garrantzitsue da geuretzako. Eragainik izan dute sari horiek gero zeuen jardueran, ez dakite, azken urte honetan? Dinozu salmentari buruz? Igual jende gehiago ezagutu zaituztete edo... Aztero joaten gare lezburu arenaleko merkature, Bilboko arenaleko merkature, hor jente gehiago biltzen da. Gero, San Tomas egunien ikusi zerdako gunta, gero, nun egote sari eta arenalin egoten gara zapotetan, otzara peitzen dugu zeruteko etxietara, eta horretan igerride, apurtzu beti igerride, bai. Da gero zukaltarizek, beti, gukor postu beteko gu, gukor erosten dugu, izan dorku, Bai, esaten dena ahosa hori baita horre funtzionatzen du, ezta? Taldizkari zen, irrati zen, agertzen da ikerren izena, leku guztietan, da bihortzatzu baserria, eta orduen da, propaganda ona, ezta? Bai. Eta gainera zuen ekoizpen guztia labore ekologiko gisa ziurtatuta dago, Euskadiko nekazaritza eta elikadura ekologikoaren kontseiluaren eskutik. Zer ronka dakartza ziurtakiri horrek, zuena bezalako guztiategi txiki batean mantentzeak? Erronkak lehenengo azizek lortzie. Azizek gauza askoren azizek lortzea oso gatza da. Konsumo normalerako azizek badauz, ekologiko zertifikatuta dauzenak, ez dugu aurkitzen ainerrez. Da orduen da hori beste kontra bat da, gero fitosanitarioen erabilera, murritza bada, da orduen plagak eta geuri naiz eta lorak eta animaliten laguntzen ki, beti dau galera gehiago, horrepe beti eitzen dutzu zozer galdu. Nik esango neke horre dizela puntu desfavorable bat. Eta hitz egin guzu pixka bat baita zuen produktu izarri buruz, zuen produktu estrellak horiek, minibarazkiak eta kimu biziak. Zer da hori? Nola da posible minibarazkiak eta kimu biziak? Eta nola reakzionatzen dute kontsumitzaileek barietate horiek aurkitzean? Barazki txikizek duk prozesua da, barazki handien bardina, laburra hoa. Tramu laburra hoa natatzen doguz, txikitzu hauak. Barietate diferenteak, betikoak, porrue bebai, azelga mini ere egiten dugu, kale mini bebai, gero beste batzuk aldi egon, kalsotz mini egiten duguz, zanahoria baby, badauz desde rabanito txikizak, gauza pilloa dauz minitan, da gero kimu bizietan, dekoguz, 20 piku varietate, 30 varietate dolako dekoguz, amaranto, azedera, gixantea, bebai, horretanak brote txikitzuetan. Oso deigarriz edie. Eta xisoa bebai, hori nahiko erabiltzen da gaur egun sukaldietan, Euskadiko sukaldietan nahiko erabiltzen da, mila dauz, mila. Eta jendea baita, ez dakit, harritzen da horiek ikustean, igual, hain lotuta ez dagoen jendea hori ikustean, ze esaten du? Jo, betiko galdera, kauzer da, landatzeko da, lurrean landatzeko da, ez aujateko da, sukaldarintzeko, argitan, ur apurtxu bateaz, trapu bat umel batean gaten pini, eta horredeko zu eskatzea, behar dozunerako, adibidez, silantroa. Silantroa gustatzen dakonari, hordeko... Oin oso modan dagoela, ez da? Bai, ongarri asko dakoz da horregaitxik. Da, orduen silantrotxue, al gusto, hordeko zu, aldo zu zezu nahi dozu tamainan bai, eta beti dau eskuan, da saltzen doguz, jente... Etxeko jenteari beza eroten da, bez, bai. Ez da bakarrik restaurantietan. Zajatetxetan, barkatu. Oso ondo, eta espero ezakegu bihortzatxu baserritik San Tomas eguneko edizio honetan, ez dakit, berritasunik izango duzue, zelan montatuko duzue zeuen estanda urten?
Ba, lehen gurtien, baino bi hau. Bi hau. Gure zerantza da, ia on gurtien premioa, ez dugu itzen premioa gaitxik, egiten dugu zaritze gaitxik ez da, eta gai dugulako gure postue onen eitzetie. Eta zari baten gaitxik bakarrik, da gure guk nahi dugu hori lortu, da, bueno, baraskizek azbal bardin, ia postu egazbal badugu lortun. Eta postuan nola, ze egiten duzu postua hain txulo geratzeko, ze ideia dituzu? Ereinotza iratzea batzen dugu, gero kalabaza pilloakin, kimu bizizekaz, gizante kimu bizizekaz adorna, lastoa, kalabazak, hartoa, hartaburu pilloa eskaitxe, oso bertoko modukoa, baina gure puntutxu egaz. Ondo. Eta zeintzu dira, sokara bertaratutako, jendea joaten den, eta ze produktu gehien eskatzen dizuet? Deigarri denak izaten die beti kimuak eta gero loratxoa bai. Bitzen dugu beti panel esplikatibo bat postuen alboan, eta hor berton epintzen dugu loratxu guztizek edo berde guztizek, epintzen dugu izentxu egaz da jentik ikusteko zer diren eta zetarako erabiltzen diren. Da orduen galdera asko egoten dire, honek zetako die, honek hauzetan, honen lorak erabiltzen die, biolak, klabelak, berbena, pilo bat lore mota dauz, oin neguen gitxi hau, egun edalata, gitxitxoa dauz, baina uden pilo bat egoten die, pilo bat lora diferente. Da bakotxak deko, beren puntu favoragarrize, da orduen horre egoten die, beti galderak, eta hauzetako da, edo kalabaza zikuek adibidez, eron genuzen, gernikoko urriko azten azelenien, eran genuzen kalabaza ziku batzuk. Kalabaza dragon, edo ditzen dizela. Eta ziketute dauz, eta hau kalabaza bat da, baina ziku, baina gogor, bertan ure zartzeko, edo lehen antxine, ure eta eruten biezen hor, edo ardau, ezak izartzen babien, baina ure fijo baiet, eruten biezan, da ikerrek bertonteko pilo baten jorlakoak, da horren adorno moduen, da jentik erosteko dauz, da, erosteko, baina die porra de juego de tronos edolako gauza bat moduen, horlako bat. Horlako kalabazatxo zikuak. Horrek deitzen da, bet, harto baltza, Mexikotik ekarrineko harto ekologikoa, gauzatxo, badauz. Badauz, nobedade batzuk. Ondo. Eta zer aipatu duzu, baina, nekazaritza ekologikoak, ingurumen impactu positiboa izateaz gain, baita dauka, kontsumitzaileekiko lotura hurbilagoa, ez dakit, orain baita sustatzen duela, ez da? Zuek, harrietan lan eginda, nola bizi duzue harreman hori tokiko komunitatearekin, jendearekin, herrikideekin? Ondo beti... Ez dakit dau gizarte aldatzen dau neiko eta hori ikusi itzen da. Jentiek budeu ez umientzako bakarrik, eurentzako begu dabe, elikagaio biek, barazkio biek, garbizauak, eta zertako jentie beti dau prest erosteko, barri guztiek eruteko, eta otzarak, Bilbon be, igertzeta. Hori erlazio oso hurbile da. Eta suposatzen dut hori, San Tomas bezalako azoka, makro azoka baten parte arteak, horren arira asko laguntzen duela, ezta? Bezalarekiko konexioari dagokionez, eta? Denpora guztiz dauz jentie gazitxe egiten, denpora guztizen. Ez bakarrik pertsonak bai baserrikidekin, beste baserri batzukin be, hemen ekologiko munduan erlazio handia dau, laguntza sare handia dau, hori beste sektoretan ez da ikusten. Hori bat dau, oina isiekaz da, adibidez, egonda produktore bat galdu dauzela invernaderoak, eta hemen euren artien antolatu dire laguntzeko eta instalazioa aitzeko barriro. Hori beste leku batzen ez da ikusten da, ekologikoan da Bizkaian eta Euskal Herrien ikusten da. Eta nola ikuste duzu nekazaritza ekologikoaren etorkizuna Euskal Herrian? Espero hobea izetie, hobea. Gaur egun ondo dau, baina asko betu bide. Kompetentzia handie dau, baina ez gure sektoreko kompetentzie ekologikotik kanpo, jentiek, profesionalak bardindu itzen dabe produktua.
Bardinako integrala edo ekologikoa izetie. Patata bat, porru bat, eta hori lortu bidugu jentziek kontutan ungitxi ez dala bardine. Produktua bardine da, baina ez da... Konsientza hori hartzea. Bai, hori da. Bueno, baina amaitzen joateko, azkenengo mesua, ez dakit, bota mesu bat, bihar Bilbon egongo den, gure entzulei, animatzeko Bilbora joateko, eta ze espero dezaketen bihortza txuri zegoen baserriari buruz, eta, orokorrean, San Tomas azoka horretan, ez dakit, ze espero alduten, eta ze bidali mezu bat, jendea motibatzeko joateko. Bihortzatxu baserritik, hor egongo arazetan hori txerotzen, azalpen guztiek emoteko, ardautxo bat hartzeko, edo barre batzu botateko, eta egu berriz zoriontzeko dan hori, eta hori xe. Besterik San Tomas egun ederra paseti edan, eta ia euriz espada beritzen. Oso ondo, Iñigo, eskerrik asko, plazera izan da zurekin hitz egitea, eta, baserrian egiten duzuen lan honen guztiagatik gurekin partekatzeagatik, eta, sorte handia izan dezazuen biharko azokan, eta ea aurten behintzat estandaren saria irabazten duzuen. Ia, bizek, badien barriro, Estatuzkero, bizek, hobeto. Vale, eskerrik asko. Eskerrik asko, Iñigo. Venga, bai. Bierren dugu elkar hortik. Urtu zaldi berea zigorrari zigorkaba Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Gorka, konbentzitu zaitu? Bilboko San Tomasek badituela... Ardiz, ez nekin zu bizkaitarra zinen. Claro. Bueno, ez que da, Bilbotar donostiartua. Asko donostiartu naiz, hemen beste guna justo hitz egiten genuen hemen. Damorradan aterako zara? Bai. Ez, baina por los pelos. Ez, enazateako, baina horre hongo naiz. Espero dut hor konstituzio plazan egotea... Bai, enbeste jendekin, Bai. Ni gorkazu bezalako xa naiz. Hainbeste jende dagoen lekuetan, urduri jartzen naiz. Jende gehiago. Eta zuek, Adriz, anda, jaleo zaleak. Pizkat. Orduan Gorka, Bilbo no Donostin, bihar, esan duzuke igual... Bihar ez. Ez zara joango, ezta? Bihar... Ez da urtea, 2024 ez da urtea. Bihar deskantzatuen, berda. Datorren urte, ja izango da. Bai, hoi da. Baina mini zanahorien kontua gustatu zaizu, Bai, mini zanahore, baby. Oso petit, oso koket, oso demiur, oso petit, bai. Asko gustatu zaigu mini barazkien. Bueno, akaso igual, ez Santo Tomás, baino, igual akaso ez natzen baneiz da hola, nimozo igual, tolos zara etortzen. Oi ba! Oso ondo gorka horrela bai. Ez que ni falta nintzen pelotei. Ja da no indiguta. Tira, baina goizeko 11ak ditugu eta azken ordu ere ezagutu beharko dugu. Prest dago gure lankide Oñatza Izpuru, egunon Oñatz. Egunon, bai, bigarreko lagunok guztiak, batetik hemen Nafarroako gobernuak azketan torturatak eta egiari zuazten da egiaren garaia da Nafarroarako memoria inklusiboa dinamikak esan du, Nafarroako gobernuak Alberto Goñi Diez eta Jose Aldasoro jauregi motivazio politikoko biktima direla aitortu duela. Ofizialki beraz izan dira bi hauen aitortzak 16/2019 foru legearen arabera edo barruko errekonozimendua eta erreparazio batzordeak eman ditu izenak. Batzorde horren helburua Nafarroan eskuin muturreko taldek edo funtzionario publikoek eragindako motivazio politikoko ekintzen ondoriozko indarkerien biktimei aitortza eta erreparazio ematea da. Alberto Goñi Diez 3 aldiz atxilotu eta torturatu zuen polizia espainolak 1979an, 82an eta
85ean atxiloketa horietan guztietan aske utzi zuten eta urte horietan polizien etengabeko jazarpena jasan zituen. Jose Aldasoro Jauregi berriz 2010an atxilotu zuen Guardia Zibilak orduko Grande Marlaska epaileren aginduz. Inkomunikazioan jasandako tortura fisikoak eta psikologikoa salatu zituen Iruñeko epaitegi batean, baina salaketak artxibatu egin ziren. Beraz, bi aitortza horiek iritsi dira azken orduetan Nafarroako gobernuaren partetik. Bestalde, azken egunotan, Ekialde Bus enpresarekin eta Gipuzkoako Aldundiarekin izandako bileren ostean, langileen ordezkariek luzatutako zenbait eskaera onartu ditu eta ondorioz, bihartik aurrera Gabon garaian deitutako greba bertan bera utzi du Ekialde Buseko enpresa batzordeak. Oarsoaldea eta Bidasoaldea Donostiarekin batzen ditu Ekialde Busek eta beraz bertan bera geratu dira aipatzen ari garen greba horiek. Hala jakinarazi du LAB sindikatuak lortu dute beste ibilbidetako denbora luzatzea, autobus gehiago eta maiztasun gehiago ezartzea, errefortzuak lortu dituzte eta horrekin lankargak arintzea. Hala izatez, abenduaren 21, 22, 24, 25 eta 31 eta urtarrilaren batean ziren grebak eta haiek jetxi dituzte. Beraz, greba horiek bertan bera utzita normaltasuna izango da Ekialde Busen, esan bezala, Oarsoaldea eta Bidasoaldea Donostiarekin elkartzen dituen linea horretan. Hauxe beraz laguno kontatzeko genuena, 11 minutu jotzear diren honetan. Eskerrik asko Oinartz, guk aurrera egingo dugu, gaur egun berezia dugulako, agurren eguna esan dezakegu. Naiz, irratia entzuten ari zara. Bilbo aldea, 82.2. Gasteiz eta Arabako lautada, 91.5. Mairu.8. Gernika, 96.7. Leitza, 95.1. Bortziriak, 103.1. Urola, 91.8. Goierri, 102.2. Legazpi, 94.6. Naiz irratia. Beste urtezu gabe, nork esango zuen, iraiak 12 baten, aurkituko ginela. Ta gauzak nola diren, ia astu nuen, nola baretzen nauten, zure begi berdeak. Zenbat oroitzen dudan, Durangoko festetan, goizeko argia zure Espainien uretan. Zenbat aldatu diran, gauzak urte gutxitan, urrundu ginen eta ezer ez da berdina, gure kantu gordinak, utxik daude zugabe. Bai, nork esango zuen, piztu genuen sutan, erreko ginela. Ta gauzak nola diren, ia astu nuen, nola baretzen nauten, zure begi berdeak. Zenbat oroitzen dudan. Esan dut, gaur agurren eguna izan zitekeela, aipatu dugu, askok azken lan eguna duzu, urtekoa, azken eskola eguna, eta guk gero Jose Rafa Txado elkarrizketatuko dugu Tomasena Abenturak proiektuaren agurra badatorrelako. Baina, proiektu batzuek agur esaten digutenean, beste batzuk, kaixo esaten dute, eta ongi etorrien eguna ere izan ziteken gorkoa. Familia edo klan bateko arbaso edo ondorengoen lerroa. Horrelaxe definitzen du Wikipediak leinu hitza. Zein da seme-alabarik ez duen norbaitek munduari uzten diona? Bere leinua. Eta artistek munduari uzten diotena? Saiatu naizen arren, ez da egunik zu faltan bota gabe.
Horren inguruan hausnartzen du Berdinki zirku garaikide konpainiaren azken lanak, gaur bertan Zarautzen estreinatuko denak. Estreinaldi aurreko momentuetan barneratu dago Koldo Arakistain. Jaioterrian bertan estreinatuko du hemendik ordu gutxira lana, baina beste behin ere gurean egoteko tartea egin du. Urteak daramatzate Irati Gontzalez eta berak elkarrekin lanean. Berdintasunaren inguruko gaiak jorratuz. Eta kasu honetan, gurasotasunaren inguruan arituko dira. Eta aipatu bezala, munduari uzten diogunari buruz. Telefonoaren bestaldean dugu eta ez dugu gehiago itxaron adaraziko. Egunon, Koldo? Egunon. Ze muzea? Bueno, ondo, hementxe. Urduritasunekin, baina gustora. Bai, ez da. Nik galdetu nahi nizun ere, urduritasuna estreinaldi batek beti, suposatzen du urduritasuna, baina ez dakit, jaioterrian bertan estreinatzeak ere, zerbait berezia pizten du? Noski, denoi gustatzen zaigu, etxekoak etortzea emanalditara, eta etxean jokatzezunean, irabaztearen presioa. Etxean irabaztea denoi gustatzen zaie, bere alde hona eta txarra, txampon guztiak bezala. Eta zer moduz duzu, dena prest, bai, azken ukituak ematen ari zarete, hortxe zaudete iratitazu, edo nola zaudete? Non harrapatu zaitugu? Bueno, azken ukituak ematen, azken momentu arte ongo beha, uste, estreinaldi batek bere egitun urduritasun guztiekin, eta, irailan aurre estreinaldi batzuk izan genitun getxon, baina orduztik ere, Miriam Pérez Cazabon, eta Iraitz Lizarra Gomezek lagunduta gabiltza zintelanak iten, zen Maika zan bere zuzendaria proiektua dena, baina Maika kanpoan da, denboraldi luze baterako kanpoan da, eta orduan, bidela ogon guztiak ezin dira onden fase guztitan, baina hortze gabiltza zen lauok lantaldean, teknikariekin, eta, gustora. Begira, aipatu duzu ja lantaldea, eta berari buruz pixka galetuko dizut, zu eta Irati egongo zarete holtza, baina aipatu duzu Maika Etxekopar, zuzendari ibili dela, koreografia lanetan Miriam Pérez Cazabon, zuzendari laguntzaile Iraitz, Lizarraga aipatu duzu, musika sorkuntzan ere Ane Arruti izan da, eta estenografia eta jantzitegia Xabi Mujikaren lana izango da, eta banaketan Agore Martinezek egiten du. Lantalde potoloa, esan hemen izan ditugu iaia danak. Bai? Baten batez, baina aneri botako diogu amua, eta Nagore ez animatu, baina botata dago amua. Nagorek laguntzen diogu banaketan baino produkzioa. Produkzioa, ez da? Bai. Eta nola izan da lana? Estrategiak eta gauza guztiak, nola egin banaketa estrategia bat, eta nola egin katxet bat, eta gu zirkuti gatoz, gorputarekin lan egiteak elkartu gaitu, baina gero horrelako proiektu batean ertz asko lotu behar dira, emanaldi batean lan asko dago, produkziotik, banaketatik, laguntzak eskatzetik, azkenean, taldean lan egitea ezinbestekoa da, denerako ezin gera iritsi eta denerango ez gera adituak, zirku disiplinera, eta orain honetan gainera, zirku disiplinez gain, ahotsa ere zuzenean izango da, abesti bat abestera ere animatzen naiz eta soinu espazia edo berezik sortutako kantak egin, eta taldea ezinbestekoa da. Aipatu duzu, zirkoaren baitan disiplina asko daude, zuek batez ere akrobaziatik edo ibiltzen zarete, baina konta eguzu pixka bat zer den, eta aipatu duzu ahotsa, bai nik irakurri nuen hor zerbait kantuarekin edo bat zegoela, erronka izan da zuretzat, kasu honetan? Nik nire lehenengo artestenikoa nirea partikularra abez bat abarizatzen zen, abez batan herrian, eta horrek, Eliza, Olza eta bestirako leku askotan egoteko aukera emantian txikitatik, baina gero beranduago zarauten bertan bagenun Malabar elkarte bat, eta hortik iritsi nintzen zirkura, eta Olzari lotua txikitatik, baina profesionalki hontan jardungo nunik txikitan galdetu izan baliate, ez duna postu izan. Eta aipatu dugu leinu dela gaur estreinatuko duzuen lanaren izenburua, Mikra izan zen zuen lehen lana, eta gaurkoari buruz nik zerbait aipatu dut, baina gustatuko litzake pixkat gehiago zuk sakonki azaltzea. Zeri buruz hitz egiten du lan honek? Oso ondo laburtu dituzu, ikuskizunean dauden ideia guztiak, azkenean hori, ideologikoki ugaztunak ikanek ugalketa da helburu edo, ugaztunek beraiek ja hemen ez daudenean hemen zerbait uztea, edo azkarra bat, bizidun guztiek bezala, loreak ematen du fruituak ematen du azia, eta azi hori berriz ezmatzen, berriz landara, eta bizka bat horri lotuta, gurasotasuna 40 urte inguru ditugunez, tokagu alde guztitan, borbozka, eta, gure kasuan adibidez Iratik argi zeukan, ama izan aituela, baina zirkua egitean, ere denbora asko eta
bere gorputza ere horri emana zuen. Orduan, bueno, hasiera batean bilaketa fasean geundenean Persus bat ezela ikusten genuen, alegia, pues, nahi bezain ondo bi alderdiak atenditzea edo ezinezkoa zela, baina bilaketan genbiltzala zokatu zen orduan gelitu zela, eta orduan genuen geldialdi bat, erabaki genuen konpainiak baliatzea eta bizitzea momentu hori, justu holtarako sortzen ari ginen lan horretan ere asko elikatuko zilako. Zer da hori? Hori parekatzen dugu, ez? Artista bezala, nik nire kasuan enaiz guraso, baina baditugu, zirku eskola bat, eta mikra lehendik, eta orain bigarren okra bat, eta lehen esan duten bezala, horiek ere lana eskatze dute, eta atzen ditu behar dira, emantzaztaien jaten, Bai, ze berdintasun edo topatzen direnez, antzekotasunak azkenean, artistek ere uzten dugu hor gure leinu txikitxoa edo baizu, ezta? Bai, eta, hori ere zaindu beharran zerbait da, eta zaintzaren opzia daukagu beti, ez? Zaintza klase batzuk, rol batzuk egotzen zaizkie, beste batzuek, ez da bat ere parekidea oraindik, ez? Eta, hori ere beste esparrutaren manda, pizka bat denetik dauka, eta bakarrik guraso diren entzat. Egokia, bi aldarrikapen genitu honekin, ez? Batetik, zirkoa garetoan ere bereko gaitan dezan, beste artesanikoen pare edo, eta bestea, zirkoa beti iruditegian aurrekin lotu da zerbait, aurrentzat denbora pasa moduan, Eta, gure erronkazan ere, gai sozialak edo, eskatzen gaituzten gaiak ere jorratu daitezkela zirkutik, eta pixka bat momentu atxegin bat pasarazi, baina zer pentsatu eman. Mira, justu horri buruz ere galdetu nahi nizun, ezta? Zuek aretorako ikuskizuna egin duzue, nik egia da badudala lagun bat, zure ikasle dena gainera, eta bere bitartez badut zirku emanaldien berri agian pixkat geixio, eta edo ezakiden hori edo agian zerbait gehiago ikusteko aukera daukagula gaur egun edo nola ikusten duzu, esan duzu ez, arte eszenikoen esparruan ere zirkoari bere lekua egiteko beharra dagoela. Nola ikusten duzu momentu honetan egoera? 2024 hontan gertatu da zerbait zirkoa egiten dugun guztientzat oso garrantzizkoa. Azkenean lei de enseñanzas artísticas deitzen delakoaren barruan zirkuak ere onartua izan da, eta orain arte, borondate politikoa balin bat egon gu entzunak izan gintezken, erabakiak hartzen dien lekutan, baina orain lege hori onartu danetik, atzera kontu bat hasi da, eta pixkanaka ezkuntza kompetentzia autonomikoa izan arren, mugimendua badagon ere mutan behintzat, lege aldetik gauzak egokitu beharko dira, azkenean sistema musika eskola bat ezela, edo dantza eskola bat ezela, nola baiteko aukera eman behar da, hau ikasi nahi dutenek egin izan dezaten. Eta gure helburua da, hori albaldin bada egin hemen, kanpora jutea oso aberazgarria dela, eta beste kultura batzuk ezagutu, beste egiteko modu batzuk, baina, beste ikasketa batzuk egin daitezkein bezala zirkoare ikasi ahal izatea, guretzat amets bada, helburua da, eta segurazki, guk ja egin ezin ahal izan degun hori, beste batzuk egin dute. Izan ginelako gara eta garelako izango dira, Hoixe. Hori da orain gelitzen zaigun lana baita. Eta, lehenengo aldia da, itzarturako zirkuituan zirkoak badaukala bere lerro propioa, edo produkzio laguntzetan, parlaritzan, gu oso kontentu gaudez, gure ibilbideaz izanetik konpainia bezala, emankorraria izaten eta ematen du bizarautzen egon bat esango izut, zirkoaren olatua sorteatzeko aukera izaten nahi. Eta gauza arautzen, baina aurrera begira leinuk ere izango ditu beste areto batzuk, ez? Ikusiko zaituztegu beste. Ni gaur joango naiz, Koldo? Abisatzen zut. Bai, hortxe. Bai, bertan izango gara, iratita biok. Uste du gaina, sarrera ja, agortzen nik erosin dituenean, azken lerroa beste egitzen geratzen. Osake, pentsatzen dut. Bai, abegiratzen ekien. Pentsatzen nun, ez da oso ondia ere, irunen ordenean kostatu zaigu gehiago betetzea, baina, pozgarria da, etxean eta betetaia. Bai. Eta aurrera begira? Aurrera begira ditugu, lehen aipatu duten izartutako zirkuituaren baitan ditugu emanaldiak, data guztiak ezin izkizut esan noiz, baina gau, urtarrian ditugu Getxo eta Irun, beranduago Bergaran, Askoitin, leku pila batetan, bederatzi 10 emanaldi bintzat lotuta ditugu, eta estrenaldi baterako guretzat 10 bat lotuta izatea,
bada, ja, lorpen bat. Bai, asko da, estrenatu horretik jagoneko itxiak izatea. Eta aretorako esan dugu, baduzue estenografian hor Xabik eta ez dakit nola sortu duen zuekin batera, eta jantzitegiaren hori nik gaur betan deskubrituko dut, baina baduzue estruktura bat, ezta? Hor holtzan egongo dana, okerrespanago. Bai, azkenean esaten eginean bezala, areto batean sartzea zirkuko produkzio bat dituzten behar bereziekin, ez da erresa, areto guztiak ez daude egokituta, batzuetan altuerak ez digu mango, beste batzuetan zabalerak ez digu mango. Modelo mentzat kabitzen zaigu gure kuadrupedo hau, eta Xabik egin duna da, soil soila ikusi ez dadin, lehendik bagenun kuadrupedo hori pixka bat jantzi esango dugu, eta kuadrupedo hori jantzi, eta estenan dauden beste elementuak ere kolore paleta baten arabera hautatu, eta gero gure bigarren aztala edo soinean dara magun erropa guzti hori ere berak diseinatu du, eta maitasun handiz jozik. Ze politia egiten duen koldoke, oiuri? Oso, egia da. Bai. Ordu, animatu dadila gaur jendia, gaur ja gutxi, ez tezue sarrera asko izango, baina aurrerantzean guk ere hemen emango du leinuren berri, eta egiten duzuen guztiarin berri, eta, orain zer egingo duzu, konta iguzu zer den, gaur, zirku emanaldi bat duen artista batek estrenu aurretik egingo duena. Orain txenabil, herrian enkargu batzuk egiten, ditugulako kartel batzuk eskatu bat imprimategian, iratikin itzein dut eta justu iratik eukizun haurtxo hori, gaur gaixotu da, uste astu guztiontako estresa ere aidara pairatzen, orduan, bostor gabiltza antolatzen, 12 ezartuko gera, eta denok elkarrekin bazkaltera jun, eta azken momentu txoko gautatxoak. Ze ondo. Haize, barrutik hor tximeleta gozak zer pasatzen dena ez, urduritasun hori, seguraski biziko duze, baina beharkoa da ere. Hola, hotxetik nia egin aiz transmititzen, nik badaukat hola barra. Zaki tximeletak dira, nio porapila. Espero dugu oso ondo joatea estreinaldia, hemendik aurrerako emanaldiak ere bai, eta gozatzen jarraitzea zuek ikustera joaten garen guztiok. Mila esker, aukera honengatik, eta badakizue, emanaldianen berri jakine bali maezue, gure sare sozialetan, edo webgunean topatuko zue, Errinki Zirkus, eta jungo gara publikatzen, orain arte prozesuaren informazioa ere publikatzen genuen, baina emanaldiak ditugun ere. Primera, kakapila koldo eta gozatu emanaldiaz. Mila esker, zartetxo negatik, ondo izan. Aio. Bihurtu zara bihotzean orbain, maite zintudan guztiak ez du deus balio orain. Itzulera mestuko dut, jarraituko dut zure zain. Oroitzapenek esnatu nautea, metxetan nengoela. Alboan sentitzen zaiudan arren, Bueno, iritsi da, Olentzero, Bai? Bai, iritsi da. En serio? Olentzero. Olentzero. Bidaze kutxotxo politxa bida. Atzetik loreak. Bai. Eta horretak, txokolata. Gorkak ekarri digu, Gorka eskerrik asko. Bai, zuei. Oso detaile polita, eta aukeratu duzu, ezin hobe. En serio? Eta, baina, elkar banatu egin barko ditut, ez da? Bai, ez dakit. Nola ez dakit? Bai! Bai. Denak deneretzako ezin da. Hola esan da, ez dakit. Orditzen barko zulan taldearekin. Bi izan ezik, besteak zuretzako, baina, hombre. Bi izan ezik? Iru, klaro, iru. Eta azten bagea, iru. Iru. Bestek ez zutentzun. Gaina ze polita, Eiren aido bat, Hemen banatzen hasten bolin banaiz. Bai. Ez zaudela. Naiz irratia, zuk nahi duzunean entzuteko aukera duzu egun osoan zehar. Bai irratia piztuta eta baita online ere.
Goizean goiz hasi eta gauera arte, informazioa, musika, kultura eta beste 11 gai jorratzen ditugu zurekin. Egunon Euskal Herria. Goizeko 8 eman berriak egunon daizula. Egunon guztia. Arratsaldean. Arratsaldeko 8 dira. Ongi etorri naiz irratira. Irratia.naiz.eus webgunean sartu eta goiko banerrean agertzen den zuzenean entzun botoia sakatzen baduzu, une horretan bertan eskaintzen ari garena bertatik bertara gozatzeko aukera izango duzu. Zer zarte, kamionetan, kamioian ere musika bin eta juten diran eta bai. Ez dakit, korri pixkat ere egin beharko du, ze gainera Goiuri azken aldien entrenatzen ibili da eta uste dut. Denbora guztin ez du balio, kamionetan sartuta. Ilusio guztizenak animatzen diteu korrika egitea. Ondo izan. Joaten zaren lekura joan da, eraman ezazu naiz irratia zurekin. Egunak uzten ez didanetan, lotuta banengo bezala, airea estu, eutxi eta kalderen bia eman azala. Egun sentian gelditzen zaidan, usain horiaz, azala eutxi ezin dut, egoan odeiak ukitu ala. Une hau bat besterik ez bada, orain eta hemen ez bagaude, nork emango digu geroa, gorpuzterik ez badute. Tira, eta aipatu dugu ostirala dela, beraz, asteburuko plana egin beharko dugu. Sentitzen dut hemen presentzia bat, badatorrena, niri txokolatea lapurtzera, eta zure reakzioa izugarria izan da, hurbiltzen ikusi, eta txa bere gana bomboiak. Ez, eske gauza bat esan behar ditzuet, nik atzo Donostien, lan jardunaldi bat izan nuen, eta autobusetik jetxin nintzenean, irratira etorri nintzen pentsatuz, napolitana bat daukat irratian, zendo nere napolitana, zegoitxoa napolitana, irratiko bate irikin, sartu nintzen, jo nintzen napolitanaren gana, ez zagoa napolitana. Eta galdetu non, zan gertatu da, hemen zeon napolitanakin. Eta Imanoloek santzidan, eske pentsatzen nun, aztu inzitzaizula, eta aztuta eukiko zenula, eta banik jandet. Begira. Orduan, oraindik zain hau, beste napolitana bat ekartzen didan, trukean, nire napolitana jantzulako, eta ez zitekarri, eta gainera, eta bomboiak entzera. Si, hombre. Tira, baina ostirala da eta ostiralero bezala asteburuko planen agenda ere osatu dugu. Bai, esan dugu lehendabizikoa aipatu duguna, ez? Leinu estrenatuko dela gaur Zarozko modelo aretoan, arratsaldeko 8etan. Nik uste du sarrera oso gutxi edo dagoeneko zirela gongo, baina nahi duenak hor dauzka. Eta horrez gain baditugu beste lan batzuk. Kortxoaren dilema, eskainiko dutela Sarteko Manuel Lekuona kulturetxean atxaldeko 8etan. Minan ere bere birarekin badabil batetik bestera eta gaur getxon izango da bertako musike barrin 7 terdietan. Eta Antxon Telleria ere batetik bestera ikusten dugu. Eta ni lanarekin Lezoko txerrimuño neongo da gaueko 10etan. Hau garrantzitsua. Markatu gorka ez entzun ze esan didazun. Esan daiteke irratean? Ez, bale. Ez que horrenik ez dago konfirmatuta. Bale. Baina nini inguruan da, martxo inguruan. Zuk informazio asko daukazu. Parean eseri zaita. Horrez gain, Almazenean antzerki lana eskinuko dute Aretxabaletako Zaraia aretoan gaur 8etan eta igandean berriz Eskoriatzan izango dira 7etan. Eta dantza eta bertsoa uztartzen dituen amaraun lana, amatasunaren ingurukoa, Idiazabal Algo kiroldegian 8etan eskainiko dute gaur arratsaldean. Leiotik alako kotxe gorri baten maitatu zuen aspaldi. Jende buen boi bat eta anixa zaukan.
Mozkortu inaiz. Mozkortu inaiz. Zein bidia. Biotzak salto egin dio gira. Markatu egin jarraitu. Lasai. Eta egia da astebururako eta aurrera begira emanaldi asko helduei begirakoa behintzat ez daudela, asko dago umei aurrentzako emanaldi asko daude, paiazoenak, beste hainbat ni gaur magia gala. Hori da, Legazpira joango zara, hori aipatu behar nuen. Euskal Magoen bigarren magia gala ospatuko da bertan, Legazpin, atxaldeko 7:00 eta horraz gain beste emanaldi asko izango dituzue aurrekin eta familian gozatzekoak, baina biharko 2 proposamen topatu ditugu. Stand-up, Legazpiko Latxartegi aretoan 7:30 eta XD umore jaialdia. Xabin Fernandez, Esti Curiel, Anjon Telleria, Beatriz Egiazaba, Jon Plazaola egongo dira gaur, bihar, Tolosako gure zirkuan, atxaldeko 7:00, beraz, umorea gozatzeko tartea ziur egongo dela. Ospatzen ditugulako. Eta iaz, lan honi buruz pixkatola Gabonen inguruan aritu giner, intxaur kraskagailua piezari buruz, bere historia pixka bat aipatu genuen, eta egia da Gabonetan beti gure hiri eta herrietako antzokietara eta iristen dela batetik edo bestetik lan honen bertsioren bat. Eta igandean Santurtziko Serantes kulture aretoan 7:00 eskainiko dute lan hau, eta kasu honetan nazioarteko balet klasikoak eskainiko du. Beraz, hortxe, baletaz gozatzeko aukera obra ezagun honekin. Karietan tabernan autobusetan gaude, elkarrukitzen diogu efemeridean nahi gabe. Zari da gertatzen, hemen ari zarete ez dulka tenis partida bat izango balitz zela, lehenengo iana gero aritz. Gaur, zuek esan duzu bihar jende artean da ze ondo eta San Tomas eguna eta zuek bihar egon behar dezue oen manta batekin sopa jaten eta zopa kalean jatezakegu, txistorra batera. Begira, leku batzuetan, nik ez dut alkoholik edaten, eta batzuetan nik hartu dut, iaz gogoratzen dut, Donostian hartu nuela. Lehenengo txistorra pintxoa eta sagardoa beharrean saldarekin. Pozik nik, ikusten salda hartu dezaket, goiuri, bihar, kalean. Anda, zaukera ona. Ez? Hola, bero, jak? Ez du ikusten. Hola, buruarekin ez esaten du. Zaudete... Euri egingo du eta... Hola, goxotasuna. Oso sartuko da, salda bero bat. Nik ez dakaritze bezen besteko parrandarik ingo, hori arte daukat. Ikusiko gu, aber bihar. Kezkatuta nago zuen osasunarekin. Zer asko. Viejos cantautores. ¿Sabes dónde puedo encontrar el sentido de la vida? Creo que hemos empezado a divagar
instante. Aizu, ze plan daukazue gabonetarako? Aritz? Aritz, Bilbora jo marko duzu egunen batean? Bai, bueltako naiz. Gaur bueltako naiz. Gero igandean manator bueltan. Eta, eske daukat Baskari baten daian. Begira. Irakasle hoi batekin, eta gero... Bai, kurioso. Bueno, ez da hitz. Bai, juntako gara, klaseko batzuk, eta bere etxera joango gara endaiara. Irakasle hoia esaten duzune? No, bueno, claro, irakasle hoia, bai. Eskola garaikoa edo? Ez, unibertsitate garaikoa. Bai. Bueno, claro, gure irakaslea izan zen bere etxera joango gara. Eta... Endaia aipatu duzu, ez? Endaia, bai. Gizu lehen pentsatut, irratian aipatu behar dugu, baina aztu intzait. Endaian, Borderline fabrikan, gabon gauean, afari antolatu dute, ze badago jendea ez daukana norekin afaldu, gabon gauean, eta orduan, begira, jarri dute nik isa sarean ikusi dut, gabon gauean afari eskeniko dugu Borderlineen nahi duten guztientzat, bereziki arrazoi bat edo beste tarteko gau hau norekin igaro ez daukaten entzat. Afaria doain da prezio librean, zuk erabakitzen duzu zenbat ordaindu, hementxe jartzen du begira izango da. Afari kolektiboa, guk egina prezio libreak, animazio txiki bat, musika eta afalosteko tertulia goxoa. Eta hasiko da, abenduaren 24an, arratsaldeko 6etatik aurrera. Iruditzen zait oso ederra. Oso ederra. Bai. Eta zuen daiara zoaz, baina beste kontu batzuetara. Bai, ni simaz, Baskaltzera. Oso ondo. Eta gero ja Bilbora bueltako naiz eta horren mango ditut. Bale, eta orain etzoaz Erromara, Budapestera... Ez ditukatzen, ez daukat irurik. Dena gastatu dira. Dena gastatu duzu. Bai. Indezu urteko errepasoa zenbat lekutan egontzaren aurten... Google Mapsek egiten dizu, ez dakizuen, baina kronologia eta horrekin egiten dizu tipo errepasotxo bat, non egon zaren, eta zenbat hiri eta zenbat herri alde bizitatu dituzun, eta behiratu beharko dut, zenbat lekutan egon izan, baina ez dira gutxi. De compartir, de amar y recordar, volver, mirar atrás para caminar. Eta zuko diana planiko duzu? Bai, pilo bat. Zure ibilizara urtean zara. Munduan bueltaka, Bai. Eta kobratzen gainera, esate zue, tipo... Nola kobratzen? Antzespenak egiten, eta... Ez, baina esaten oporretan, Bale. Ikizatenen hortik Euskal Herritik biraka eta gainera kobratzen, no? Hori egia da. Horregatik esaten nuni. Bale. Hori egia da, bai. Bai. Ez, baina esan nahi nuen, oporretan ibili zinelako irla goixo batzuetan. Bai, ez. Nei gustatzen zaite, aldudanean behintzat, oporrak kanpoan egin alizatea, baina gabonetan normalean ez dut aukerarik izaten, emanaldiak eta Tomasekin normalean gabonetan asko izaten direlako, aurrei begirakoak, eta aurten tokatzen da, pixka bat hori itxi, eta entxegoak dauzkat egunero, beraz, oso por gutxi. Eta Naparraldera? Bai, afaltzera eta Bazkaltzera 24 eta 25ean joango gara, eta bestela gutxi. Baina, badaukat gogoa ere, naizta entxegoak izan eta emanaldiak, tarteren bat gutxi izango dira, baina, Eta matxak jaten dituzu, atzo Julenek esan zidan berak ez dituela matxak jaten. Bagira, txikitan enituen jaten, ez zitzaizkidan gustatzen, eta orduan antolatzen nun, uste noiz baita egin nula, matxak jan beharrean globoak puztu, eta globoak zulatu, lertu, urteren batean hori, eta orain ja, bai, jaten ditut, bai, baina, besterik gabe, baina... Eta kulero gorria jartzen dituzu? Sekretu guztik hemen azaldu da, bakoitzak, erritu asko daude urte zaharregunaren edo gabon zaharregunaren inguruan, eta orduan, zan jakiteagatik. Nik aurrekoan entzunen lehenengo aldiz, mutil laguna edo neska laguna nahi balin baduzu. Zein berda? 12 matxak jan behar dira mai baten azpian makurtuta. Osa, zu mai azpira sartze zara, eta matxak mai azpian jaten dizuz, eta horrela ziur, urrek urtean, 2025ean, neska laguna edo mutil laguna edukiko duzula. Zer lotura egongo ote da, edo nork asmatu ote zuen ez mai azpi horrek. Kuriosoa, bitxia. Ez, hori ez dut egiten. Eta zutik edo iserita. Bai, jazten duela. Eta zutik edo iserita jaten dituzu matxak. Horrek ere egin omen dauka. Bai? Normalen, azten zara eserita, lasa, eta gero... Eserita jatu ditut? 6. matxan ja, ez dakit.
Eta pauso, ematen duzu pausoa eskuineko hankarekin. Lehen pausua Hori edo esaten dute, lehen pausua, 12etan, lehen pausua eman behar dela eskuineko hankarekin, ze horrek baita, horrela benetan ondo hasten duzu urtea. Oso superstizio, bueno, gauza horietan sinisten duzula. Ez, nik ez du sinisten, baina horreko aritu nintzen entzuten zerrenda eta jakin nahi nuen, imitatzeko, ze nik egiten ditut. Zuzer egiten duzu orduan, konta iguzu. Matxak, 12 matxak jaten ditut. Bai, maiazpian ez? Ez dut inoiz egin. Kulero gorriak ere... Bai, nik hori bere, bai. Gainera kuadriako bat bereziki tematzen da horrekin, eta duela 4 urte dola kuadriako beste batek, mutil batek esan zuen, nik hori ez dut inoiz egin, eta gainera ez dauzkat kaltzontzio. Kolore hortako kaltzontziorik ez dut, eta oparitu egin zion. Kuadriako batek besteari oparitu zizkion kaltzontzio gorriak. Orain ez daukazu aitzakiarik. Ez daukazu aitzakiarik. Orduan, kulero gorriak jartzen ditut, matxa jaten ditut, baina ez naiz gai oroitzeko eserita edo zutik jaten dituan. Ez? Ez dakit. Uste dut pixkat dela, aritzek esan duela, agian eserita hasten naiz eta gero urduri jartzen naiz ze ezin ditut denak jan eta... Hori esan. Eta zutitzen naiz. Posible da. Zukarit nola egiten dituzu, nola jate dituzu? Nik uste dut horrela, no? Hasieran eserita hasten naiz, eta gero ja emozioaren gatik, eta 6. o 8. matxan ja nago zutituta eta atoa letxe danak hauan sartzen, ze gero beti geratzen da matxaren bat hortik jangabe. Hori galetu behar nuen, 12 jaten dituzue? Ni saiatzen naiz. Saiatu behintzat. Hor gaudela ja, saiatzen gara. Bukatzen duzu hor. Eta eztabaidak izaten dituzue ingurukoekin ze telebista katetan ikusi eta horrelakoak. Ze hori ere izaten da, azkenean nik segun ETV baten Ilaski eta Julen Telleria dukiko ditugu, ETV bin Afrika eta Leire Martínez. Baitu? Leire Martínez La Oreja? Hori da, Leire Martínez La Orejaka. Aukeratu behar da, ETV bat edo ETV bi, edo agian ikusi nahi duzu La Sexta da Cristina Pedrotxeren haustu dut. Cristina Pedrotxerekin ikusi nahi dituzu, edo agian, aurten, bolo-bolo ibili da Televisión Espainolaren gaia, zean bertan Broncanok eta Lala Txusek emango dituzte, eta horrez da sortu da, Lala Txusek ez dauka gorputz normatibo bat, eta orduan, iruzkin oso itxusiak jaso ditu horren inguruan. Ez duzu ez da baidatzen, non ikusi? Nerean ez da baidatu, agian ez da hitza, baina egia da, segun eta non nagoen, non ospatzen dudan, esan nahi dut, familia handiagoarekin ospatu izan dudanean, ez da bai da gehiago gonda, adibidez batzuk etzekitelako euskeraz, eta ardu nahi zuten La Sexta olako bat, eta adibidez banik ez, edo lako zerbait, bai egonda, baina etxia nola nik gurasoekin egiten dut, gutxi gara, 3 gara, eta hor, edo uste dut ETV bat, edo amak batzutan gaztelaniaz nahiago izaten du, baina bestela, ez da bai da ez. Ez dagoten. Ez bereziki. Bai, iparraldean ere ez dago ohitura hori, kanpaien ohitura hori, ez bereziki. Iten dute atzera kontu bat edo... Bai, olako zerbait, baina ez kanpaiak entzutearena eta zerbait hori ez omen dute egiten. Italian ere ez. Esan lagun italiar batek esan ziren, pixka bat harrituta entzun zuenean, eta nik egia esan, bida, egotik, zer diren gauzak pentsatzen nuen mundu guztian egiten zerbait. Bai. Ez nuna, baina nola ez dun beti jasotzen, ere duken Emaiozu bigarren aukera bat egunari.
Naiz irratian, bigarren kafea. Aritz, zer diozu? Oianak leku zalatu behar du? Bai, claro, Nik claro. uste dut baietz, ezta? Euneko eun. Osa, jarri hor, ja. Oiana, elkarrizketatzailearen postutik, elkarrizketatuaren lekura pasako zara. Ez du egin, a ber, Oiana, entzuten zaitu, agian ez zaigun. Barkatu. Bai. Mikrofonara gerturatzen balin bazara, entzuten zaitu. Hau, historikoa da entzule. Historikoa. Unonak gure leiotik Zaldi eroaren tirak atera dit Eguneko lehen irria daloit Gure aita sarean eskelak leitzen dabil Gaztain ondoak imatzen jarri aurretik Adaskak betiko kutxan gorde dizkit Sugar hau guztiz inoiz itzalez dadin Joxerra Fatxado, Pasai San Pedro, antzerki irakasle, zuzendari, aktore eta paiazoa. Antzerki irakasle, zuzendari, aktore eta paiazoa da, Joxerra Fatxado. Magisteritza ikasketak egin eta hezkuntza arautuan irakasle aritu bazen ere, Pasaiako antzerki tailerrean ikasi ondoren, berehala ikusi zuen barruan zeramana antzerkia zela eta horretan murgildu zen. Kak eskatzen dizkit egunero gerratik itzuli Ikusi dugu pantailan, Aupa Etxebeste edo Ilargiaren sekretua filmetan, telebistan, Koenkalen adibidez, baina batez ere antzerkian, hori baita bere pasioa. Zingili Zangala konpainiaren Andolin Zeregin, Topo konpainiaren zerbitzaria, Messi Eclipse eta Rosali, Lurrazpiko Kaioak, Gaviota Subterraneas, Txantxakaren La mano del emigrante, Xepeta konpainiarekin berak sorturiko Errefuxa, Modesto kapitaina ipuin kontaketa, eta azken urteetan Euskal Herriko txoko ezberdinetara eraman duen Tomasen abenturak. Naiz eta askok oraindik ez duten ahaztu, Goenkaleko Isaiasen maltzurkeria, aipatutako guztia xamurtasun eta kariño handiz egiten du Joxerrak, izan ere, berak behin irratsaio honetan esan zuen bezala, maitasunik gabe ezin da antzerkia egin. Bi aldiz pentsatu gabe Oiana Maritorena, Donostia, aktorea, dantzaria, aurkezlea eta laguna. Euskal Telebistako Hasiberriak, Kilkerrama, Txak Planet eta Goenkale telesaietan, Tele5ko Hospital Zentralen, La Sextako Que vida más triste, edo zineman Eutxi, Kosmos, Elvira, edo Laki detuten la tormenta bezalako filmetan, baina bereziki distiratxo ikusi dugu holtzan. Utzi zure mezua seinalaren ondoren lanean, edo birandabilen Oskarraren zatoran. Bestelako lanak ere egiten ditu. Aktore zuzendari, euskara irakasle, zinemaldiko aurkezle eta elkarrizketatzaile. Lotxatia dirudi, baina ohituta dago fokuetara. Txikitan Zurriola ikastolarekin danborradan ateratzen zenetik, edo ikastolako orduz barruko saioetan antzerkian Montxorekin hasi zenetik. Itzali ditu gainerako argia. Geroxeago 9 urterekin hasi zen orduzkanpoko klasea jasotzen, Joxerra Fatxadorekin. Gurasoek behartu zutelako, Eta gero, Joxerrak esan da, dantzan hasi zen Isabelekin. Egiten badu alboan nauzu
15 urte zituela berriz gu izeneko obra egin zen Joxerrarekin, eta Gipuzkoako antzerki topaketa irabazi gainera. Aurrerago, casting bat egin zuten Goenkalerekin, eta ordutik Teresaren paperean hasi zen bere ibilbide diziretsua. Itzek zentzua galdu dute nola esan. Egunon, bikote? Egunon. Egunon, aurkezpen zoragarria honen ondoren, hoberena agien izango esan altxatzea. Altxatzen da jutea, eta, bai, bai. Eta geratuko ginateke oso ondo. Bai. Baina, ze aurkezpen polita, ederra, zehatza, egiazkoa, unkigarria. Oianak beti nahi izan du horrelako aurkezpena, ze berak egiten ditu ostiralero, claro. Eta beti inbidiatan egoten zen, eta esan zigun, egin behar genuela. Berak egiten dien bestiei, eta orduan eskatu zu beraren zat. Ez daula. Bueno, Oiana, pozik geratu zara? Bai, oso pozik, eskerrik asko. Ez dakitatu guztiak egiazkoak ziren ala ez, hartu ditu, Bai, ni testigu, Bai, perfecto. Tira, bikote, gaur hemen zaudete Tomasen abenturak proiektuarekin azken festa ospatzen ari zaretelako, agur esango duelako proiektu ederronek. Ez dakit ze sentsazio daukazuten momentu honetan. Pentsatzen dut aldatzen joango dela eta azkeneko obra egin ostean beste sentsazio bat izan daitekela, baina orain gaur-gaurkoz ze sentsazio daukazute? Oraingoz gaude, ni pertsonalkin ego zoriontsu. Zoriontsu. Agian oso inkonstientean naizelako. Ez duelako pentsatu azkena dela. Eta agian izango da horrengatik, baina ninez pila bat disfrutatzen. Ez pentsatzen azkena dela. Orduan jendearen jarrera esaten nahi da oso polita, oso ederra. Eta ezakit, gozatzen. Oian, atazu? Bai, nik ere uste ez detela pentsatzen eta seguraski 29 antzokizarrean egin ondoren berezia izango da, 30 dugu azkena Zumaian. Badakit hor ja beste sentimendu batzuk suertatuko direla, ni oso azkar hunkitzen naiz gainera, eta egia da batzuetan emanaldian azkena bestian pentsatzen dudanean esaten ari garena, zen momentu baten badago esalditxo agur, betik, ez? Hor beti, gorputzean zerbait sartzen zait, eta hunkitu bezala egiten naiz, baino bestela emanaldiak gozatzen jarraitzen dut, eta gero umeekin zaudenean ere bai, eta gogotxu, bai. Gainera da produktu bat funtzionatzen dula. Orduan badakigu funtzionatzen dula, jendeak oso ondo pasatzen dula, eta osamen osoa. Gauk ere bai. Muxi eta Tomas zarete, Muxi da neska azkarra, ikasgelako azkarrena. Bai, seguro. Dantzatzea asko gustatzen zaio, eta baita ere bizikletaz ibiltzea. Ikastolara bizikletaz joaten da, egunero. Hau, badakigu oso Oiana maritoena dela. Oiana delako. Muxi oso Oiana da. Oso Oiana da. Bai. Guk ikusi dugu Oiana dantzan, badakigu azkarrena dela, ikusi dugu lanera bizikletaz joaten, beraz, Muxi oso Oiana balin bada, esan dezakegu Tomasen deskribapena ere oso Joxerra dela. Ze deskribapena da, Tomas mutil inozentea da, baina jatorra, alaia eta divertigarria. Izan daiteke. Baina, a ver, nik uste, Tomas oso inozentea dela. Hainen niri asko gustatzen zait, hain inozente izatea, eta ume txikiak Tomasekin empoderatzen dira. Ikusten duten txoropito eta txori flauta dena. Ezin dutela sinistu nola egon daiteken horrelako pertsona bat, ez? Orduan, oso inozentea da. Eskerra daukala Muxi, hor. Bestela ez luke jakingo ezerra egiten. Eta saltxa guztietan sartzen da, baina gero ez daki hortik nola atera. Eta momentu batean berak esaten dugun bezala, ni oso koldarra naiz, bera da ausarta, azkarra, ederra, eta dena den, ze pozik nagoen aukeraketa hau egin nuenean, Oianarekin. Eta ez dago horrelako beste paiasorik. Normalen beste paiasoa dira, bi Augusto, bi Sudurekin.
edo aurpegi txuri, eta bi augustokin, portxeta, bai? Bueno, kasu honetan aldatu dute eta kolorekin zegoen garbiago, edo txirrimirri eta txiribiton, horrela, edo baina beste bi mutil, edo beste bi neska, eta duen zudirrekin, baina inorez da usartu, bezala, egitea, osea, aurpegi txuria, osea, eskarra, ederra, eta bi augusto inozente tonto lapiko honekin. Okerrezuanago, elkarrekin egindako lehena izan zen Tomasen 10. urte betetze festa. Bai, aurretik enun beste bat, bi puin, ere bai? Bi puin, da bizi? Ez, iru. Iru puin, eta gero egin beste bi puin gehiago, eta bai, eta... Baina egia da ni sartu nintzenen justu batez ere 10 urtekoarekin zela, eta hiru ipuineko arrastoren bat oraindik geratu zen eta egin genituen. Bai. Baina nik azpimarratuko nuke, hori, nola lortu degun, kombinazio honetan hain parra egiteko hain tremendoa izatea. Zeta eske tremendoa da. Eske, ume txikiek ezakit saldetara begiratu, edo begiratzen dute musi, bueno, a ber, bertzion hau zentzuduna da, eta beste txori flauta horrek egiten du hor, edo ze gauzak esaten ditun, edo ze gauzak nola bideratzen ditun gauzak. Orduan, niretzat kombinazio hori da mortala, bai, tremendoa. Eta biena nola gogoratzen duzu zukasiera hori? Egia da, karo, Joserrak, aipatu duzun bezala, sarreran, nik txikitatik ezagutzen dut, 9 urterekin edo, bai, haseniko nintzen berarekin, orduan, egia da, ibilbide asko elkarrekin egin dugu, lagoen kalen ere elkarrekin hasi ginen urte hartan, bio batera, eta orduan, eta lanean antzerki eskolan ere elkarrekin gaude, orduan, bai, asko dago, baina inoiz ez genuen lan egin horlako ezertan elkarrekin, eta proposatu zidanean, gogoratzen dut, Gabon, 24 batean esan zidala, bai, olentzero ikustera joan ginela, eta momentu baten bota zidala, aizu, eta zukingo zenuke? Tanik, Eta gogoratzen duen proposamenaren momentua, eta egia da izan zala, ai ama, bai, eta nik umeekin lan eginean nuen, irrien lagunaken, pixkat, hor ezagutu nuen oholtza umeen ikuskizunei zuzendua bezala, eta orduan oso politia izan da, bai, zegia da elkar asko ezagutzen dugula, baina lanean ere inoiz ez ginelagon, eta ez dakizula noiz nola, azkenean, gero lanean bakoitza garen bezala. Eta ez roloietan. Hori da. Eta ni beti izan naiz bere irakaslea. Hori da. Eta Tomas da bere lagun txikia txoriflauta. Bai, orduan oso ezberdina da. Eta orduan estatusak aldatu egiten ziren, zeharo. Baina oso politiak izan dira urte hauek, eta asko disfrutatu dut, eta uste dut sortu dugula gubion arten, eta gero Inma teknikariare Irazustabarrena dugu, hiruok egoten gara normalean, nire noizbait norbaitek ordezkatu nau, baina furgonetan ordu asko dira, azkenan ordu asko pasatzen dituzu, montatu, deskargatu, venga, nekatu, ordua dira, aste burutan. Gure furgonetak 3 gurpil ditu, Oiana Maritorena, Inma Irazustabarrena, eta Jose Rafa. 3 gurpileko furgoneta bat. Edarra. Bai. Agur esango duzu, azken festa batekin, galdetu daiteke zergatik? Bai, erretiro hartzen dudalako. Eta erretiro hartzen dut, egia esan nire maztak hartu duelako, nire kontrariak, eta orduan esan nio, ni zurekin, eta orduan egin zu, urte hauek izan zitezkenak, hain ederrak, beste lanian, eta justo. Eta bai, eta modu agian inkonstiente batean, pentsatu dut dena ustea, frenatzea, ez dakit zer gertatuko den nirekin etorkizunean, egia esan. Baina bai, nik uste aukera handia dala frenatzea. Bai, apirian egin goitu dira 25 urte. Hau, kostata, esan behar dez, eta daukagu proiektu bat, aizue, jubilatzen aizela, pakeman. Nik uste inoiz ez da antzerkia utziko. Ez dutziko. Ez dakit. Zeta nire pasioa izan da. Eta gainen antzerkiarekin oso zoriontxo izan naiz.
Osea, Tomasekin eta musikin zoriontxoa gea. Osea, naiz, gea. Zurriolan, atzo egin zidaten gaina kristonen zerrona, ia, sortzeronik, umekin, eta klaseak ematen nien dago erreta. Beste, inguruan jendea dagoen bezala, edo irakaskuntza, jainko arren. Ez que ni oso posin nago klaseak ematen. Baina bai agian sentitzen dut, hori, ez dakit, momentu vitala, esateko, bueno, honean jo, ikusiko dugu gero. Eta hori, eta frenatu, eta gian hori atzo nintzen pentsatzen. Bai, bukatzea ondo ere bai, ondo bukatzeak ere bai baditula bere sentsazio positiboak eta ez pentsa egon behar dezula horro indikan lanian, arrastaka, gian lan batekin ez dezula asko gogoko, orain herri batera, montatu, ez da gure kasua. Osea, nik uste furgoneta horretan, ezagizen bat urtetan ez dala isigune bat egon. Irugurpileko furgoneta horretan ez da isigune bat egon. Ulertzen dugu zergatik, ez da? Nik lokuliskaren bat egin dut, orion hartzen dut, Bueno, baina orduan inmak horre. Ez un erreleoa, aitonarekin izegin behar da, venga, tira. Bai, eta horregatik, besterik gabe. Eta hori, ez dakit. Zagi zegartuko da nerekin. Aste honetan txiki umoregilarekin hitz egin dugu, berak ere agur esan die holtzei, ez erretiratzen delako bere hitzetan sistemak gainditu egin duelako, eta ezin duelako sistemarekin, eta bera sentitzen delako, sistemak gainditu egin duela. Aurrentzako antzerkian leku gehiago dago, edo leku gehiago egiten zaio aurrentzako antzerkiari helduen emanaldiei baino? Edo ez daukazu esentzazio hori. Nik uste dut orokorrean ez dakiz gertatzen den, baina oso zaila dala boloak ateatzea. Lehen baino asko zailago. Ez dakit oferta handitu egin dalako, ez nahi zau sartzen hori dena aztertzea, baina bai gaudela egoera nahiko kaskar batean profesionalentzat. Ez dakit nondik aztertu behar zen egoera, nondik lagundu, bai, iruditzen zait, ostras. Nik uste dut hemen behin, uste dut Javi Barandi izan zela, aipatu zula, ez? Berak ikusten zula, eta agian horre badago zerbait, diru laguntza eta laguntza asko ematen direla, ekoitzi, ekoizteari, eta gero akaso, banaketari edo zabaltze horri etzaiola ematen, eta igual, ez dakit, nik ere aztertu egin barko litzateke, eta sakonki, baina egia da hori esan zuenean pentsatu nuela bagian, bai, ze badaude ez, taldeak urtero egiten dutenak zerbait, eta batzuetan bat baino gehiago, baina agian ez gara inbeste, edo ez dago, ez dakit gero lagundu behar da nolabait zabaltzen agian gehiago, ez dakit, hori ikusin barko litzateke. Eta zehazki, paiazoen munduan, ipatu behar da, paiazoen fenomeno hau tokio gutxitan gertatzen dela. Claro, hau zabaldu zen txirrimirri eta txiribitonekin euskeraz aurrentzak ez egoelako. Eta horren atzetik, borrotx eta hauek eta zenba jende jarraitu dugu. Eta naiz eta asko egon, nik beti defendatu izan dut denontzat tokia daukagula, zen eta azteko denakea ezberdin. Ez daude bi paiazo berdinak. Bueno, ezin dira egon, baina, eta paiazoa sortzen dugu pixka bat gure izaeratik, ez? Baina, aparte, ni defendatu izan, berriro paiazoa, berriro pasea. Eta, da fenomen bat, gurea ez da antzerki arrunta, gurea festa bada. Festa bada, nun jende altxatzen da, nun aurrek gurekin hitz egiten duten, nun dantzatzen duten, abesten duten, ez dakit festa horretan, ez dakit nun dauden, Aitona Monak ere bai, zer da hau. Eta kasu horretan ni beti defendatu izan dut, paiazoen mundua denontzat tokia dagola. Bai, eta dala, gauza bat, babestu egin behar dala, Eta askotan, beste profesionalen, ez zuekin ezin dugu kompetitu, izu barkatu. Ezatik ez?
Zurituzu beste antzeslan batzuk, ezaugarri beste ezaugarri batzuekin, eta gu daukagu gurea. Bikote, eguerdiko 12 dira, eta... Oso motza. Agur esan behar dugu, motz-motza izan da, azkenean, trafikoa dela eta beranduxeago hasi gara, baina gure lankideak zain ditugu azken ordua elkarbanatzeko gure entzulekin, beraz, hartuko dugu beste kafe bat, aurrerago, ja azkenko festa egiten duzunean, ikusteko ze sentsazio eta Joserrak kontatzeko abertzer egingo duen, zen hola, ez duen etziko antzerkia, eskerrik asko bikote. Agur. Keep calm and bigarren kafea.